dela 24 urte sartu nintzen ziklismo eskolan, Barberen etorri zitzaidan, jendea behar zutela ziklismo eskolan lan egiteko, ze garai guztietan bezala asko kostatzen zen jendea zerbaitetan lanean jartzea, eta orduan animatu nintzen. Eta, hasieratik pixkanaka ikusten joan ginean Gasteiz ze eman nahi zien, eta Gasteiz zer erakutsi nahi zien. Ni hasi nintzen 10 urte nitunen. Pena pixka daukat, ni hasi nintzen Igandengo Txirrindulari eskolan 2. urten. Oain pixka pentsatzen jarri eta politia izango zen lehenengo urtetikan parte hartu ahal izatea proiektu honetan, proiektu hau sortu zuten guztien artean, baina bueno. Hasi nintzen hemen Santa Cruz herriko jaietan iten da umentzako festa bat bezala eta herriko edozeinek hartu zezaken parte. Orduan, txapelketa hori egin da geho, gustatzen hasi zitzean txirrindulari mundu hau eta handik urte betea eskolan sartzea pentsatu nuen. La bici es como una superación para ti mismo porque das todo lo que tienes, yo qué sé. Es superación cada día que entrenas pues te superas un poco más en las carreras y todo eso. Vas superando poco a poco. Te llevan a ver la vida de otra manera, también. Neri adibidez txirrindularitzak asko eman dit, momentu txarrak eta onak egon dira, baina orokorrian momentu honekin geratzen naiz, nire zaporia oso ona da. Eta ematen dizkigun gauza, azkenen disiplina bat sartzen zarela eta disiplina bat, lantalde bat, lana nola egin behar den, bakoitzak bere eremuak dituela, badaude prestatzaile fisikoak, badaude zuzendari orokor bat, zuzendariak, taldean lan eginda oso gauza polit bat egiten ari garela, eta uste herrian notatzen dela gauza polit bat egiten ari garela. Hoi gatzetela hemen eskolatik honena hemen dakaun ambientia, harremana eta denon artean bai direktoren artean eta bai korreroren artean. Deportia gorra izaten berez, beste obstakuluak eukitzeko ondo ematega eta gustua gabiltza. ¿Tiene para largo la escuela? No sabemos qué futuro tiene o cuánto nos queda, pero verdaderamente mientras estemos con este grupo de trabajo es muy difícil dejarlo.